Entzun alduzu inoiz klima aldaketari buruzko zerbait. Seguruenik baietz, baina baldakigu benetan nola eragiten digun. Gasolina edo gasolioa kontsumitzen dugunean, berriztagarria ez den energia erabiltzen dugunean, eta baita hondakin organikoak birziklatzen ez ditugunean, berotegi efektuko gasak sortzen ari gara. Gas hauek gure klima aldatzen ari dira, lurraren bero parte bat atmosferatik ihes egin dezala oztopatzen dutenean. Geroz eta uri gutxiago egiten du, temperatura igo egiten da eta poloak oso azkar urtzen ari dira. Zerbait egiten ez badugu, arazo larria izango dugu. Iruñerriko mankomunitatean asko maite dugu ingurumena eta aspaldi hasi ginen neurri garrantzitsuak hartzen. Hala nola, hondakinen birziklapena handitzea eta gure garraio flotaren igorpenak murriztea. Hala ere, mankomunitatearen karbono aztarna kalkulatu ondoren, jakin dugu urtero 60.000 CO2 tona baino gehiago bidaltzen ditugula atmosferara. Eta hori konpentsatzeko, udal guzti hauen hedaduraren baliokidea den arizti bat beharko genuke. Karbono aztarna, atmosferara igortzen dugun berotegi efektuko gas kopurua da. Eta orain, zurekin partekatu nahi dugun misio berri bat daukagu. Kopuru hori drastikoki murriztea. Helburu hau lortzeko, mankomunitatearen lanaz gain guztiok lagundu dezakegu etxetik klima aldaketaren aurkako lehian, hondakin organikoen 5. edukiontzia edo etxeko edo auzo konposta erabiliz, oinez edo bizikletaz mugituz eta garraio publikoa gehiago erabiliz. Ba aldako gure etxe komuna den lurra, hobetzeko elkarlana baino hobeagorik. Guztion artean, urrunago iritsiko gara. Iruñerriko mankomunitatea zurekin, klima aldaketaren aurkako borrokan.